Pues igual erabiliko nuke esan dizuedana, igual enpaderatua. Beldurri gabeko emakumea. Ai, izfaldu deskribatzeko, ez dakit, ni imaginatzen dut lotzagabia pizkatzen gaizki gelditzea. Era absoluto y puro rock and roll. Lu oso zala errebelde. Agian hori, kausari gabeko errebelde. Kausarik bazuen bai Lu Olanguak eta Euskal Rock erradikalean referentzia nagusi izan zen emakumearen heriotzaren urteurrenare bada gaur. Lu dokumentala duzue, YouTubeen arakatu besterik ez, Zarauzko talde bikain batek ekoitzitako dokumentala gainera eskura duzuena, bere heriotzaren urteurrena gogora ekarri digu gaur Euskal Wikipediak, eta guk zintzo gaur geure aktualitatera ekarri dizuegu, eta honekin bagoaz Lu Olanguaren irudi horiek eta omendu nahi izan zuten musikarien zuzenekoaren zati bat ekarrita. Besterik ez, bakizue bihar ere hor bestalean nahi zituztegula, astelehenetik ostegunera iluntzean hemen Hamaika Telebistan kolpez kolpe Antenatikat gabon pasan, bihar arte. Kaixo, Kristina Gutman naiz, Orekan egiten dut lan eta banago lan egiten logistika arloko departamentu bat kudeatzen. Azken finean kargu postuak eta horrelako karguak izan daiteke bai emakumeak gero eta gehiago edukitzea bere presentzia ez. Baina esan genezake gero IT managerrak edo IT munduan dauden karguak normalean izaten dira gizonezkoen gandik, gizonezkoak dauzkate. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari dagokionez, 8:00 Malmasinen hegoaldeko tunela moztuko da gaur gauean, Donostiarako noranzkoan, eta bihar eta etzi iparraldeko tunela moztuko da Santanderrerako noranzkoan. Bi mozketak gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte izango dira. Gainera, BI 2228 errepidean Arteagan ordezko pasabidea duten erreiak moztuko dituzte, otsailaren 2 arte goizeko 8:00 arratsaldeko 5:00 arte. Informazio gehiago nahi izan ezkero, sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat.
Sare herritarrak joan den larunbatean Bilbon euskal presoek dituzten eskubideen alde eta indarkeriaren biktimei babesa eta elkartasuna helarazteko egindako manifestazioan parte hartzeagatik, kriminalizazio kanpainaren jopuntu bihurtu da Itziar Ituño aktorea. Hau salatu du Sareko baten bitartez. Atzo, Jose Mari Agirretxe Porrotx izan zen bihar manifestazio iritzi edo adierazpen eskubidea erabili nahi duen beste edozein pertsona izan daiteke, hau ere gehitu zuten. Izan ere, Euskal Herriko BMW-ren saltokiek eten egin dute Itziar Ituño aktorearekin zuten hartu emana, baita Iberiak ere. Arrazoia ondorengoa. Sarek Bilbon antolatutako manifestazioan parte hartu zuela aktoreak joan den larunbatean presoen auziari irtenbidea emateko eta kartzelako salbuespena amaitzeko eskatuz. Hain zuzen ere, manifestazioko pankarta eraman zutenetako bat izan zen Ituño, beste zenbait eragilerekin batera. Gabon guztioi, ikastoletako lan hitzarmena berritzeko urratsa egin dute gaur ikastolen elkarteak, Eusko Ikastolen Batzak eta LAB sindikatuak. Aurre akordioa egin dute. Sindikatuaren esanetan patronalek mai negoziatzailera eraman dituzte LABek ekainean Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailarekin sinatutako akordioaren edukiak, baita erosalmena bermatzeko, enplegua mantentzeko eta lan zamak arintzeko neurriak ere. Lan hitzarmena 2024 arte egongo da indarrean. Osakidetzan, obra esleipenetan irregulartasunak antzeman eta frogatzeko aukera izan du LAB sindikatuak. 2022an egindako kontratu txikien esleipen prozedurak aztertu eta hortik ondorio argia atera du. 8.000 milioi euro esleitu dituzte legez kanpoko kontratazio prozedura bidez. Eta egia esan, irregulartasunak, ilegalitateak ez dira gauza berri bat Osakidetzan, baina, oraingoan aztertzen ari garena da kontratuen zatikatzea, kontratu esleipenen zatikatzea, hori ez dalako legala, horren azkenean lege kontratu publikoen legearen aurka egiten duelako, eta baduelako helburu argi bat, lan egiteko modu horrek, lan egiteko modu horren helburua badelako, oso ondo esan bezala, kontrol publikoa ekiditea. Bankuari hipoteka gastuak erreklamatu nahi izan ezkero, bizkor erreklamatzeko aholkatu du Kontsumobidek. Kontsumoko Euskal Institutuaren arabera, badaezpada ere, hobedaiaren 22 baino lehen jotzea finantza erakundearen gana, bai baliteke da eta horretatik aurrera bankuak eskubidea izatea eskaerari muzin egiteko. Ikastoleen elkarteak zuzendari nagusi berria du. Agurne Barrusok hartuko du kargua. Jose Luis Zukia ordezkatuko du lan horretan, erretiro hartuko baitu ikasturte honetan. Gabon eta ongi etorri, 8:30 pasata iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Leherburutan esan bezala, LAB sindikatuak irregulartasunak antzeman ditu Osakidetzako erakunde batzuek enpresa pribatuekin sinatutako zenbait akordiotan. Kontratutan, hobeto esan da barkatu. Sindikatuak susmoa du kontratu horietako batzuk zatitu egin dituztela, enpresa jakin batzuei eman ahal izateko lehiaketa publikoa egin behar izan gabe. 391 kontratutan detektatu dituzte ustezko irregulartasunak. Gehienak 2022koak dira, baina 2021ko abenduko batzuk ere zenbatu dituzte. Orotara, kontratu horien zenbatekoa 8 milioi euro ingurukoa izan da.
Lab sindikatuak salatu du Osakidetzak 8 milioi eurotik gorako esleipenak egin dituela kontratu txiki gisa 2022. Urtean. Sindikatutik salatu dute lehiaketa publikora atera beharrik ez izateko eta zuzenean enpresa batzuei eman ahal izateko aukera. Guztira 381 kontratuk atera behar zuten lehiaketa publikora eta ez dute egin. Beraz, sindikatuek herri kontuen euskal epaitegira bidaliko dute bere ikerketa. Eta egia esan, irregulartasunak, ilegalitateak ez dira gauza berri bat Osakidetzan, baina, oraingoan aztertzen ari garena da, kontratuen zatikatzea, kontratu esleipenen zatikatzea, hori ez dalako legala, horren azkenean, lege kontratu publikoen legearen aurka egiten duelako, eta baduelako helburu argi bat, lan egiteko modu horrek, lan egiteko modu horren helburua badelako, oso ondo esan bezala, kontrol publikoa ekiditea. Sindikatuak emandako informazioan ikus daitekenez, aztertutako 381 kontratuetan behin eta berriz errepikatzen dira kontratazio irregularak. Labek gogorarazi du kontratu publikoen legeak argi uzten duela obra esleipenak zatikatzea ez dela legezkoa eta adierazi du aztertutako kontratu horietan ez dagoela zatikatzeko beharra justifikatzen duen arrazoi ekonomiko, antolatzaile edo teknikorik. Ildo horretatik ziurtatzen dute obrak zuzenean esleitzeko prozedura ingenieritza politikoa dela. Osakidetzan jarraituz, SK sindikatuak salatu zuen mediku faltagatik paziente bat hil zela larun batean Laudioko ambulatorioan. Gaur, protesta egin dute ELA Lab Komisiones Obreras eta SK sindikatuetako ordezkariek Osakidetzako etengabeko harretako guneetako prekarizazioa nabarmentzeko. Laudioko udalak ere bat egin du ambulatorioaren aurrean egindako elkarretaratzearekin eta herritarrak parte hartzera deitu ditu. Medikuen sindikatuarean izan da eta protesta egin dute haien esanetan Osakidetzak erizaintzako langileekin betetzen duelako medikuen falta. Osakidetzak behin eta berri saltzen ari da, murrizketa horiek aplikatzeko kategoria batzuen eskasea dagola, konkretuki medikuen kategorian eskasea dagola, eta gu esaten duguna da, eskasi hori nabaria dela, baina nabaria da, eta gainera plangintza falta batetik datorrela. Hor, esaten dugu ere, nola medikuak azkenengo urteetan lan baldintza kaskarrak aprobetxatuz, ies egiten ari direla, beste leku batzutara edo beste osasun sistema batzuetara. Etxebizitzari dagokionez, bi berri ditugu. Batetik, laguntz eta murrizketa uholdea egin izan leporatu diote Eusko Jaurlaritzari, Argilan ESK-ak berri 8ak eta Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak Eusko Legebiltzarreko atarian gaur goizean egin duten agerraldian. Eta bestetik, Hego Euskal Herriko emantzipazio tasa Europako batez bestekoaren oso azpitik dago. Hauxe da, Espainiako Gazteriaren Estatu Kontseiluaren azken ikerketak ateratako ondorioetako bat.
Adingabeak pornografiatik babesteko asmoz lege bat sortu eta adingabeak identifikatzeko ziurtagiri bat sortuko du Espainiako gobernuak. Gaurko ministroen kontseiluko bilerara txosten bat eraman du presidentetza eta justizia ministroak eta gero jakinarazi du Espainiako datuen babeserako agentziak garatu behar duen ziurtagiri batean oinarrituko dela estrategia hori ein batean. Ministroak adierazi du hilabete honetan espero dutela aurkeztea eta udan martxan egotea. Agiri horrek egiaztatuko du interneteko erabiltzailearen adina eta horren arabera eduki batzuk mugatuko dizkio. Pantailaren aurrean dagoen pertsonaren adina identifikatzea eta aldi berean datu pertsonalak babestea ez da eginkizun erraza eta horregatik oinarrituko dira datuen babeserako agentzian aplikazioak garatzeko. Adierazi dutenez, prest dago honezkero eta interneteko nabigatzaile nagusietan probatu dute. Gaizaldatuz, Nafarroako hondakinen plana eguneratzeko dokumentua onartu du gaur Nafarroako ingurumen batzordeak eta helburu handi batekin egingo diote aurre datozen 3 urteei. Nafarroako etxeek zabortegietara botatzen dituzten hondakinak erdira murriztea. Nafarroako gobernuak 2027ko hiri hondakinak erdira murriztu nahi du. Gaur bertan, Nafarroako hondakinen plana eguneratzeko dokumentua onartu dute. Nafarroako etxeek zabortegietara botatzen dituzten hondakinak erdira murrizteko erronka dute. Hori egin ahal izateko Nafarroako gobernuaren 2024ko ingurumen aurrekontuak onartu dituzte. Hurrengo urterako hondakinen tratamendurako instalazio berria izatea espero dute, imarkoainen zehazki, 76 milioiko kostea duenak. Finkatutako helburua lortzeko aurrekontuak handitzeaz eta instalazio berria egiteaz gain, hainbat hondakin frakzioren tratamendua hobetzeko asmoa dute, birziklapen tasa handitzeko. Hala nola, olioa, pilak, ontziarinak eta errefusa. Ahaleginduko dira, bestalde, jaki hondatu gutxiago eta erabilera bakarreko plastikozko boltsa gutxiago joan daitezen zakarretara. Gaurko batzarrean aipatu dute bestalde sortu ahalko ordainketa sistemak aztertzeko prest daudela, prebentzioa indartzeko. Beraz, 3 urteko epea jarri dute dokumentu berrituan aipatutako puntuak betearazteko. Euskaragaiei begira, euskararekiko atxikimendua eta transmisioa sustatzeko euskara plana sortu dute Urruñan. Euskararen plano hori ez da bakarrik hemen errikotxean baliatzeko goen zerbitzuen artean, baina ere kanpoan, jane baita gizartean, plazan, denekin, Urruñarekin. Hori da helburu nagusia, nuke mugarik gabe ere nunbait, helburuak hainbat urrunago joan behar baitute. Ez da antzi behar hori, erasoak hor direla, eta behaz nahi barin badugu berriz ere Euskara hori babestu, denen laguntza eta denen indarre beharko dugula. Urruñako errek 11.000 biztale baina goragoko erri bat da. Biziki desberdina auzoz eta jendeen tipologietan. Eta zinez, bazen gogo bat, hizkuntza politika bat plantan emateko. Hizkuntza politika bat plantan ezartzeko 3 elementu nagusiak dira, plangintza horrekaren dituen epeak eta aitzin kontua, eta ondotik ere plangintza hau erabaki eta eramatea. Indarkeria matxistari dagokionez, badugu berririk, Gasteizko udaltzaingoak 4 gizon atxilotu ditu asteburuan indarkeria matxista egotzita.
Espainiar estatuko eskuin muturrak Itziar Ituño aktore basauritarraren aurkako jazarpen kanpaina bat jarri du martxan iragan larunbatean salbuespeneko espetxe politikaren aurka Bilbon egin zen manifestazioan parte hartzeagatik. Paradisua agindu arren basamortura sartu gaituzte denak sartzean atea itxiri giltzak utxetan gorde dituzte giltza Naizek 78.000 lagun inguru zenbatu zituen larunbatean Euskal presoek pairatzen duten salbuespenezko legedia amaitzeko eta konponbideari ateak zabaltzeko sarek antolatutako manifestazioan. Datozen hilabetei begira, orain arteko bide beretik jarraituko dutela jakinarazi du sarek. Bada manifestazioaren balorazioa eta aurrera begirako asmoez hitz egiteko, pantailaren beste aldean dugu Bego Atxa sareko bozeramailea. Kaixo, Bego? Arratsaldeon, kaixo. Lehenik eta behin, zein da saretik egin duzuen manifestazioaren balorazioa? Bueno, esan bezala, jendetza pila bildu zen Bilboko kaleetan, ideologia eta askripzio politiko desberdinetako jendea, eta oso balorazio positiboa egiten dugu, ez? Bilbon kaleetan ikusi zen oso estampa anitza izan zen, parte hartze oso handikoa, eta beraz oso pozik gaude. Manifestazioan, nabarmen entzun zen salbuespenezko espetxe politika amaitzeko egindako eskaera. Pasaden astean ere hitz egin zenigun gurean presoen egoeraz, baina konta iguzu berriz labur esan da, zein den presoek eta haien familiek egun bizi dutena. Bueno, dakizunez dispertsioari, 34 urte eta ondoren dispertsioari amaiera eman zaiola esan genezake, eta orain bigarren urratz bati ekingo diogu, ez? Edo helburu nagusia bigarren urratz bati ekitea izango da, eta urratz hori da presoi aplikatzen zaien salbuespen legediari amaiera ematea, ez? Badaude indarrean eta presoi soilik euskal presoi aplikatzen zaien legedia konkretu bat, hau da kolektibo konkretu horri arrezagututako legedia konkretu bat, zeinak bizi oso arteko kartzela zigorrak albideratzen dituzten, Frantzian betetako kondenak Espainian ez konputatzea albideratzen duen, eta nola ez, 3. graduen progresioak oztopotzen dituen, ez? Bai, bestalde, manifestazioaren biharamunean, Denis Itxaso PSE alderdiko politikariak Radio Euskadin eginiko elkarrizketan esan zuenez, etako presoi ohiko legedia aplikatzen zaie. Hau egia da? Bueno, ez, orain esan dudenari jarraiki, ez dakit Itxaso jaunak arruntzat zer ulertzen duen, baina badaude legediak, batez ere Aznarren gobernuarekin 2005 urtean aurreikusitako legedia horiek, lehen esan bezala euskal presoen kolektibari soilik edo euskal presoen kolektiboarentzat soilik arrekusi diren legedia horiek, beraz,
ez dakit arruntetik edo Denis Itsasok arrunt hortan zer, edo arrunt hortzat zer ulertzen duen, ez? Izan ere, legedia horiek, esan bezala, talde edo kolektibo konkretu horrentzat soilik aurre ikusten diren legediak direlako, eta ez preso komunentzat. Eta 3. graduekin ere berdina gertatzen da. 3. graduen arrezagutzerako preso komunek erraztasun gehiago dituzte preso arrunte, euskal presoek baino, beraz, ez dugu ulertzen zein zentzutan erreferentzia egiten dion Itxaso jaunak legedi arrunt aplikatzen zaiela esaten duenean, ez? Bai, eta askotan, graduen aferaren inguruan horrelako iritzia dutenek, presoen legediaren aplikazioa Auzitegi Nazionalari eta bertako epaileei dagokiola arrazoitzen dute. Horrelako argudioen aurrean, zein da saretik duzuen iritzia? Hombre, ez daukana zentzunik da, batez ere gainera jada eskumena urritik, aurreko urteko urritik, Eusko Jaurlaritzak bereganatu zuenetik, ez daukana zentzua da, 3. graduak, hau da, Eusko Jaurlaritzak preso bati 3. gradua arrezagutzen dionean, 400 kilometrotara dagoen estamentu batek entzutegi nazionalak alegia eta batez ere entzutegi nazionaleko fiskaltzak, ez, 3. gradu horren behin betiko ebazpena bere eskuetan izatea, ez? Eta gainera, ebazpen hori normalean negatiboa izaten da, ez? Hau da, 3. graduak arrezagutu, eta ondoren entzutegi nazionaleko fiskaltzak normalean elegin egiten ditu, edo eta bai epaiak, azkeneko ebazpen baten bitartez, 3. gradu hori ukatu egiten du, ez? Hau da, preso edo espetxetako eragile desberdinen emaitzen gainetik, ez? Hau da, 3. gradu bat arrezagutzeko, presoari jarraipen bat egiten zaio espetxean bertan, ez? Asistentzia sozialek, psikologoak, presoko zuzendariak berak parte hartzen du, ez? Informe horiek favorableak direnean, informe hoietan, hau da, objektiboak diren informe horietan oinarrituz Eusko Jaurlaritzak 3. gradua arrezagutzen du, eta hala ere, ondoren 3. gradu hori entzutegi nazionaletik 400 kilometrotara dagoen instantzia batetatik 3. gradu hori elegin egiten da, inolako argudio juridiko gabe, ez? Orduan, bai, askotan esaten dugu horrek badaukala, prebarikazio zantzuak badauzkala. Lan handia dago oraindik egiteke zalantzarik gabe, eta manifestazioa babestu dutenetara itzuli, hainbat pertsona publikok babestu zuten sareren aldarria eta honek ondorioak izan ditu. Azken berria da, Itziar Ituño eta Jose Mari Agirretxe Porrotxen aurkako jazarpena. Zein da saretik egoeraren inguruan egin duzuen irakurketa? Bai, tamalezala da, eta zuen baimenarekin hasteko gure elkartasun eta babesik eta bezarkadirik handiena helarazi nahi diegu, bai Jose Mari Agirretzeri Porrotxi eta bai Itziar Ituñori, ez? Ezin daitekelako giza eskubideen defentsarengatik ezin daitekelako inor kriminalizatu, alderantziz izan beharko litzateke, eta inorren ogibidearekin jolastea ere ez litzateke ez da bat ere bidezkoa, ez? Eta beraz, hemendik saretik bai helarazi nahi diegu gure elkartasunik, gure beraiekiko konpromisorik handiena eta nola ez bezarkadarik ez duena. Mila esker Begoatxa, sareko bozeramailea gaur gurean biltzearren. Eskerrik asko zuei, bezarkada bat. Etxebizitza legeari dagokionez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 51 herrik betetzen dute etxebizitza alokatzeko tentsio handiko eremu izateko 2 baldintzetako bat. Eta orain, Gasteizko udala tentsio handiko eremu izendatzeko eskaria prestatzen ari da. Gasteizko udala Kiriko 5 distritu etxebizitzaren eremuan aria tentsionatu bezala izendatzeko eskaera egiteko beharrezkoa den dokumentazioa prestatzen ari da. Espainiar estatuko etxebizitza legeak sortutako izendapena da hau. Azken 5 urteetan, etxebizitzaren prezioa KPIa baino 3 puntu gehiago igo den eremuetan, edo herritarren soldataren 30% baino gehiago suposatzen duen lekuetan, alokairuaren prezioa mugatzeko asmoarekin. Gasteizen dauden 6 distrituetatik, 5ek 2 baldintza horietako bat betetzen dute gutxienez. Gauzak horrela, Maider Etxebarria alkateak izendapena jasotzeko tramiteak hasi direla iragarri du. Primero hay que hacer una petición formal como ayuntamiento, hay que presentar la memoria justificativa, hay que presentar un plan de acción para los siguientes 3 años. A partir de ahí, cuando solicitemos, con toda esta documentación que os he dicho que se está preparando, la remitiremos al Gobierno y será el Gobierno vasco quien desde el Departamento de Vivienda declarará la zona tensionada.
Euskal Herria Bildutik zentzu berean, eskakizun hori gehienez ere 4 hilabeteko epean egitea eskatuko da hurrengo udalbatzan aurkeztuko duten mozio baten bitartez. Alokairuaren prezioa errekor historikoan dago eta milaka gasteiztar alokairu soziala eskatzen ari dira. Beraz, ekimen politikoen bidez, irtenbideak bilatu behar dira. Etxebizitza eskubide gisa ulertzeko bi aldagai azpimarratu behar dira. Eskaintza eta prezioa. Eta area tensionatuen izendapena bietan eragiteko tresnatzat har daiteke. Eremu hoietan neurri bereziak hartzea ahalbidetuko baitu. Alokairuaren igoerak mugatuz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan osotara 51 udalerrik betetzen dute area tentsionatuaren izendapena jasotzeko baldintzetako bat. EH Bilduk iragarri duenez, udal gobernua bere esku dagoen udalerri guztietan izendapena hau eskatuko dute eta oposizioan dauden udaletan hori eskatzeko mozioak aurkeztuko dituzte. Langileen aferei helduko diegu, Osasun garraioko langileak mobilizazioak egin bai dituzte 8. greba egunean. Gasteizko Santiagoko ospitalean eta Barakaldoko Gurutzetako ospitalean elkarretaratze bana egin dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun garraioko langileek. Urteko 8. greba eguna izan dute azpikontratatutako langileen soldata eta baldintzak Osakidetzak kontratatutakoekin berdintzea exigitzeko, funtzio berberak betetzen dituztela salatuz. Ambulantziak borrokan lelopean eta sektoreko sindikatu guztiek babestutako lanuzten bidez azpikontratatutako langileek hitzarmena duela 2 urtetik blokeatuta eukatela salatu dute. Egoera honek erosteko ahalmenean 20% galera eragin diela deitoratzen dute sindikatuek. Ni ustez jendeak jakin behar du gure hitzarmena garrantzitsua dela, azkenean prekarietatea ez da ona langileentzat, baina arazoa ez da hori bakarrik. Arazoa da zerbitzuaren prekarizazioa. Zerbitzu guztiak privatizatzen ari dira, zerbitzua publikoa izan behar da, zeren eta horrela zerbitzua asko hobea izango zen. Kontua da zerbitzua, ambulantziak, pertsonala, materiala, azkenean dirudi bakarrik hitzarmena edo diruzio hitz egiten ari garela, baina berez arazoak dira pilo bat, egunero ditugu arazo pilo. Joan den urtarriaren 8an hasi zen greba deialdi honek urtarriaren 21 arte iraungo du. Beste elkarteratze bat deitu dute gaur goizean Gasteizen Txagorritxu ospitaleko kanpoko kontsulten eraikinean. Greba amaitu arte mobilizazioekin jarraituko dute langileek. Garraiolariekin jarraituko dugu, baina Gasteizko hiri garraio publikoan Tubisako langileek lanuztei berrekingo dietela jakinarazi dute. Tubisako zuzendaritzak egingo duen proposamen berriaren zain, Gasteizko hiri autobusetako langileek lanuzte eta mobilizazio berriak burutuko dituzte lan baldintza hobeak aldarrikatzeko. Urtarrilaren lehenengo asteetan egin bezala, asteazkenean 4 orduko lanuztea egingo dute, goizeko 5 eta 9 bitartean, gutxieneko zerbitzuak baino ez direla egongo. Horrekin batera, langileek kotxe karabana bat burutuko dute asteazkenean urtarrilak 17an, hiriko kaleetan barrena beraien aldarrikapenak zabalduz. Goizeko 9 5 gutxitan izango da Agirrelandatik aterata. Mobilizazio hauekin beraien lan baldintzak zein autobusak eta lineak hobetzeko neurriak hartzea eskatuko diote Gasteizko udalari, Tubisako arduraduna dena hain zuzen. Aurreko astean mantendutako azken bileran akordio baterako bidea irekitzen zela bazirudien ere, enpresa eta langileen arteko aldean nabaria da oraindik. Beste aldarrikapenen artean, langileek fitxatze sistema bat ezartzea eskatzen dute, beraientzat nahitaezkoa den aldarrikapena. Udalak beraldetik olako sistema hartzearen kontra agertu da. Orduan aurkeztutako proposamena udaletik luzatuko zuten azkena izango zela iragarri bazen ere, aste honetan zehar proposamen berri bat egingo zela baieztatu du Tubisako zuzendaritzak. Planteamendua heltzen den bitartean, langileek asteleen, asteazken eta ostiralero burutzen ari dituzten lanuztekin jarraituko dute. Irtenbidea aurkitu ezean, paroak lan egun guztietan izatera pasako dira otsailean, eta martxoan greba mugagabea egiteko asmoa iragarri dute Tubisako langileek. Gaizaldatuko dugu berriz, Arabako Industriako Lurralde Ordezkaritzak administrazio baimena eman du aldez aurretik Victoria Solar bat eguzki parke fotovoltaikoaren proiektua egiteko. Gasteizko eta Arrantzu Ubarrundiko udalerrietan dago.
Arabako Industria Administrazioko lurralde ordezkaritzak Vitoria Solar bat eguzki instalazio fotovoltaikoaren proiektuari aurretiazko administrazio baimena eman dio. Orain dela egun batzuk Vitoria Solar 2 parkearekin egin bezala, Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak proiektu honi aurrera jarraitzeko baimena eman dio. Indarberrik, Solaria enpresak eta energiaren euskal erakundeak sortutako sozietateak Vitoria Solar bat proiektuarekin 90.000 eguzki panel baino gehiagoren instalazio planteatzen du Gasteiz eta Arratzua Ubarrundiako udalerrien lurraldetan. Gasteiz eta Burgelun aurreikusitako Vitoria Solar 2 proiektuarekin batera 180.000 eguzki panel baino gehiago instalatuko ziren Arabako lautadan. Indarberrik 6 hilabeteko epea izango du orain eraikitzeko baimena eskatzeko. Hori bai, proiektuarekin aurrera jarraitua ahal izateko, ingurumen inpaktuaren adierazpenean ezarritako modifikazioak burutu behar izango ditu. Besteak beste, hegaztientzako abiak instalatu edo ezegune berriak sortu beharko dira. Neurri hauek kosmetikoak direla salatu dute hainbat elkarte ekologistek. Hoiekin batera, Arabako nekazari eta abiltzainen elkarteak instalazioen kontra agertu dira ere. Lurraldea banandu eta nekazaritza aktibitateen jarraikortasuna arriskuan jartzen duela salatuz. Momentuz, bai Vitoria Solar bat zein Vitoria Solar 2 proiektuek aurretiazko baimena jaso dute. Administrazio bidea hori bai aurrera jarraitzen du, baimen hauen kontrako errekurtsoak aurkezteko aukera irekirik mantentzen dela. Arabatik Nafarroara goaz, Nafarroako gobernuak Belateko tunela bikoiztea esleitu baitu urte erdiko atzerapenarekin. Lurralde kohesiorako sailak Belateko tunelak bikoizteko obrak esleitu ditu ia 63 milioi euroren truke. Obra horiek Acciona Construcción, Excavaciones Ferminosés eta Servinabar 2000 enpresek gauzatuko dituzte. Belateko tunelak bikoizteko lanak Nafarroak azken urteetan egindako obra publiko garrantzitsuenen artean aurkitzen dira, eta 45 hilabeteko epean gauzatzea da aurre ikuspena. Proiektuak zonaldeak eta Nafarroak zuen eskaera historiko bati erantzuten dio, eta 2885 metro inguruko luzera izanen du. Egungo galeriaren antzekoa. Beraz, tunel berri hau hegoalderako noranzkoan zirkulatzeko erabiliko da. Iruñeko norabidean alegia. Larrialdietarako 5 galeria eraikiko dira, 500 metrotik behin, egungo tunelarekin lotzeko. Galeria nagusiak larrialdietako ibilgailuak pasatzeko aukera emango du, eta beste 4 oinezkoentzat izango dira, ibilgailu arinetarako sarbidearekin. Belateko tunelen bikoiztearekin noranzko bakarreko bideak izango dira, bakoitzean zirkulatzen duen ibilgailu kopurua murrizteko. Gainera, larrialdietan 2 tunelek lotzen dituzten galeriak ere izanen dira, erantzuteko gaitasun handiagoa emanez eta esku hartze arinagoa lortuz. Aurre ikuspenen arabera, hurrengo asteetan emango zaio hasiera obrei. Kafeko zuzendari Andres Arizkorretari Gipuzkoako urrezko domina eman diote. Gaiak zer esan handia izan du. Aldundiak Gipuzkoako urrezko domina eman dio Andres Arizkorreta Kafeko presidenteari. Andres Arizkorreta Garziaren bizitza eta ibilbide profesionala saritu dituzte Foru Jauregian egindako ekitaldian. Eider Mendoza diputatu nagusiak egindako lana aitortu edo eskertu dio Kafeko egungo presidenteari. Azken hamarkadetan, gure enpresen garapenean lidergoa izan duen enpresari belaunaldi oso batekin lotzen da Andres Arizkorreta Garziaren bizitza eta lan ibilbidea. Andres Arizkorretak 40 urte baino gehiago eman ditu Kafe enpresan. Eda Mendozak dio Arizkorretak erakutsi duela enpresa baten garapena eta giza garapena ez direla kontrajarriak. Eraiki daitekeela enpresa eredu lehiakorra, pertsonen ongizatea eta garapena kontuan hartuko duena. Ez hori bakarrik, pertsonen garapen pertsonala eta profesionala garatuz, ekipoak sortuz eta ardurak banatuz, enpresak are eta lehiakorragoak bilakatzen direla. Gipuzkoako ordezkaritza sozial, ekonomiko eta instituzional zabala elkartu du ekitaldiak, baita omenduaren hainbat senitarteko eta lagun ere. Gipuzkoako urrezko domina jasotzegatik eskertuta agertu da Kafeko presidentea. Onartu beharra dut oraingoan hunkitu egin naizela. Ez nuen sekula pensatuko domina hau merezi nezakeenik. Kafeko presidenteak hasieratik bere enpresa estrategian egon diren oinarrizko bideia nabarmendu ditu, teknologia eta nazioartekotzea. Ezin daiteke hemengoa mantendu nazioarteko presentzia sendorik gabe. Sustraiak hemen bai, eta sakonak gainera, baina adarrak mundu osoan zehar banatuta.
Euskal ekonomiak datozen urteetan izango dituen erronka nagusiei erabakitasunez aurre egitera dei egin du. Hori horrela iraunkortasuna, arrisku demografikoa eta adimen artifiziala azpimarratu ditu. Esan bezala, gaiak zerresan handia izan du, kafeko zuzendaria Palestinaren aldeko oihu eta ertzaintzaren kolpen artean saritu baitute. Enpresa Jerusalemgo tranbia egiten ari dela eta Palestinarekin elkartasuna ekimenak elkarretaratze zaratatxua egin du Aldundiaren atarian, eta txistu eta Palestinaren aldeko oihu artean egin diote harrera Arizkorretari. Ertzaintza manifestarien aurka oldartu egin da borrekin zenbait kolpe joaz. Gipuzkoako Foru Jauregian urrezko domina Andres Arizkorreta kafeko presidenteari ematen ari zirela kanpoan bestelako giroa zegoen. Kafe enpresa Jerusalemgo tranbia egiten ari dela eta Palestinarekin elkartasuna ekimenak elkarretaratze zaratatxoa zuen deitua Aldundiaren atarian. Txistu eta Palestinaren aldeko oihu hartan egin diote harrera Arizkorretari, eta orduan ertzaintza herritar hauei oldartu zaie, borrekin kolpatzeraino. Hamarnaka pertsona zeuden elkartuta, izan ere ekimenak salatu du Gipuzkoako Foru Aldundiak kafen Israelekiko kolaborazioa saritu duela, presidentari gipuzkar guztien izenean orezko domina emanez. Onartezina dela deritzote. Jerusalemgo tranbiaren proiektuak palestinarren jabetza konfiskatzea, lurralde palestinarra anexionatzea, Jerusalemgo auzoetatik biztanle palestinarra kanporatzea eta kolono sionistak Palestinako lurralde okupatuan ezartzea ahalbidetzen duela deitoratu du Palestinarekin elkartasuna ekimenak. Testuinguru honetan urtarrilaren 27an denok Palestinaren aldeko ordiziako manifestazio nazionalarekin bat egiteko deia egin dute ekimenetik. Nazioarteragoaz, Ekuador Latinoamerikako herrialderik arriskutsuena bihurtu baita urte gutxian. Egoera ekonomiko eta sozialak eta erabaki politikoek narkotrafikoaren presentzia eta boterea indartu dute. Oraingo egoera ezin da ulertu beraz testuingururik gabe. Bero Satrustegi berri emaileak azalduko digu. Ekuadorrera begira jarriko gara gaur. 4 urte eskasetan munduko herrialderik arriskutsuenetarikoa bihurtu da. Erailketek, narkotrafikoak eta banda kriminalen presentziak gora egin du. Hori ulertzeko zenbaki batzuk ekarriko ditu. 2017an erailketen tasa 5,8koa zen 100.000 biztanleko. 5 urtetan zifra hori, zenbaki hori boskoiztu eginda. Azken 3 urteak izan dira Ekuadorreko historian bortitzenak. Esan bezala, estortsioa, banda kriminalak, droga, trafikoa, poliziari ezinezkoa zaio kalean gertatzen ari dena kontrolatzea. Zaila zaigu guri batzuetan narkotrafikoak duen boterea irudikatzea, izan instituzioetan edo kaleetan. Beraz, jarraitu aurretik eta komunikabideetan ikusiko ditugun zenbakiak eta datuak ulertzeko testuingurua ezagutzea ezinbestekoa da. Eta gaur motzean aztertuko dugu. Ekuador da, Latinoamerikan kokaina merkaturatzen eta banatzen duen herrialde nagusia, egia da, badirela beste batzuk, Venezuela, Kolombia, Mexiko, baina Ekuadorrek interes berezia pizten du. Dolarra dute moneta eta Le Monde Diplomatique komunikabidearen arabera, honek dolarra moneta izateak diru zuriketarako baldintza egokiak sortzen ditu. Drogak gainera dirutza mugitzen du eta honek automatikoki banda kriminalen jarduera aktibatzen du, bai eta taldeen arteko nazioarteko harremanak bultzatu ere negozioa kontrolatzeko. 2020ak utzitako egoera ekonomiko eta sozialarekin banda kriminalek gutxika lekua hartu dute gobernua iristen ez den tokiak hartuta. Bestela esan da, gobernuak ahaztuak zituen zonaldeetatik hasi ziren banda kriminalak boterea eskuratzen instituzioetara iritsi diren arte. Hori, azken urteetan harturiko erabaki politikoekin batera, esaterako Lenin Moreno presidenteak hainbat ministerio ezabatu zituen, beste batzuk elkartu, eta noski hauei eskainitako dirua ere murriztu egin zen, eta nasketa honek guztiak orain egin du eztan da. Kartzelen kontrola banda kriminalen esku utzi zen, eta egoera honek lehenago edo beranduago esan bezala ezan da eginen zuela bazekiten. Hau dena
oraingo Daniel Noboa presidenteak kartzelen kontrola berreskuratzeko plan bat aktibatzear zegoela gertatu da. Bandek euren kontrola aldarrikatu dute eta gutxienez 178 funtzionario bahitu dituzte. Estatuak barneko gatazka armatua dela adierazi du eta militarrak kalera atera dira. Gainera, herrialdearen mugak, bai Kolonbiakoak, baita Perukoak ere militarizatu egin dira, bi aldeetatik egon daitezkeen ihesaldiak saihesteko. Momentuz, hauxe da egoera, ikusi beharko da hurrengo egunetan honek hartzen duen norabidea. Espainiako gobernuari dagokionez, gutxienez 5 urtez 2012 eta 2016 artean Kataluniako alderdi independentistak legez kanpo ikertu eta horien aurkako kanpaina mediatikoak asmatu eta bultzatu zituen orduko Espainiako gobernuak. El Diario.es atariak eta La Vanguardia egunkariak egin eta atzo kaleratu zuten ikerketa baten arabera, mugimendu horien guztien berri zuen Espainiako gobernuko presidente ohi Mariano Rajoyk. Si el delito es ser catalán e independentista, solo merecen que este pueblo, mi pueblo, lo consiga. Muchas gracias. Gaitun, baita mendian ere, gailurretan izan gaitun erakusketa zabaldu dute Iruñeko planetarioan 1924tik gaurdaino bidea urratu duten Euskal Herriko emakume alpinista eta eskalatzaile aintzindariei buruz. Euskal Herriko Mendi Federazioaren mendeurreneko lehen ekitaldia izango da. Gailurretan izan gaitun erakusketa astelehen honetan inauguratu da Iruñeko planetarioan. Euskal Herriko Alpinismo Federazioak 100 urte bete ditu aurten eta emakumearen parte hartzea goraipatu nahi izan dute. Gaztelaniaz, Nos queremos vivas aldarri feminista, ezagunari oihartzun eginez, Nos queremos en las cumbres da izenburua. Erakusketako protagonistetako asko edo haien senideak erakusketaren aurkezpenean izan ziren atzo Iruñeko planetarioan, ekitaldi xume bezain hunkigarrian. 100 argazki baino gehiago dituen 20 panelez osatutako erakusketa honek emakumeak, bereziki aintzindariek, federazioaren bizitzan izan duten parte hartzea ikusarazi nahi du. Urteetan munduko mendi garrantzitsuenetara igo diren emakume alpinistak dira. Beti bere ausardiaren erronkak bere gain hartuz. Aintzindari horietako batzuk 80 urtetik gora bizi dira oraindik, hala nola Pakita Bretos edo Maritxu Sorabila. Emakumeak gizartean izan duen aurrerapenak alpinismoari ere eragin dio. Duela hamarkada batzuk, espedizio horietarako baldintzak gaur egungoak baino gogorragoak ziren. Kritika sozialari eta horretarako erabilitako materialari dagokienez. Gaur egungo egoera asko aldatu da eta alpinisten kopuruak gora egin du. Erakusketa ibiltaria izanen da, beraz Euskal Herriko beste herritan zein hiritan egonen da. Iruñeko planetarioan otsailaren 8 arte eskuragarri egonen da planetarioak duen ordutegiaren barne. Kaleko artean berezitutako nazioarteko plataforma nagusienetarikoa da Street Art Cities, urteko mural onenen hautaketa egin ohi duena. 2023ko hautagaiak aurkeztu ditu eta haien artean Euskal Herriko 3 proposamen egin ditu. Ondarroan Di Joels
Flandriarrak egindako batetik, Nestor Otaño Pasaitarrak Ibarran eta Baionan osatuak bestetik. Hau dela eta pantailaren beste aldean dugu Nestor Otaño Pasaiarrak, kaixo Nestor? Hasteko, zorionak, Street Artitis urteko mural honenen artean hautatua izateagatik, nola jaso duzu berria? Oso ondo, oso pozik egin zen. Aurtengo, bai esan zen. Azken finean hori, plataforman jende oso potentea dago eta beraien arteak egotea asko pozten da. Aurtengo edizioko murala Ibarran egin duzu, Ibarralde kalean eta plataformaren arabera euskal tradizioan sustraituta dago. Zer da irudikatu nahi izan duzuna? Pixka bat izan da, belaunaldien arteko kultur transmisioa, ez? Pixka bat izlatu nahi nuen Ibarraren nortasuna. Eta ebai, Ibarra nekatzari lurralde bat izana, hori, saiatu nahi hori. Bai, izan ere irudian, amona bat ageri da bere bilobarekin, ez? Lorategi edo baratze antzeko batean, horrela, belaunaldien arteko transmisioa irudikatu nahi izan duzu? Bai, hori da, bai. Aipatzekoa da, iaz ere Pamarrean sartu zinela, eta oraingoan aipatutako obraz gain, Baionako Zizpa gaztetxean egindako muralari esker ere sartu zarela hautagai gisa. Orokorrean, jakiteko, nondik datorkizu grafitiak egiteko zaletasun hau? Bai, pixka bat izan zen 13 urteekin. Gehien bat hasi nintzen klasean margotzen, ikastolan margotzen. Aspertzen nintzanean edo dena delakoak, azten nintzen margotzen apuntetan, hortik gaina pasan nintzen grafiti bideoak ikustea, eta azkar batean lagun batekin hasi nintzen grafitiak egiten, esate baterako letrak, eta gero ja pixkanaka, nintzen gehiago retratuak lantzen, eta orduan pasan nintzen gehiago muralismoa egitea, ez? Eta oraintxe bertan ari naiz pintura plastikoakin muralak margotzen, orain nago arteerrak ikasten, eta nago pixka bat experimentatzen. Oso gaztetatik hasi zinen beraz, laguntza izan duzu hau garatzeko orduan? Bai, aitarekin margotu izan dut. Aitake bai nerekin margotzen du eta biok batera lan egiten dugu. Egia da, gu biok hasi ginela margotzen, ze ni berez hasieran hasi nintzen bakarrik margotzen, ez? Eta berak aitak harrapatu zian, firma bat furgoneta batean, eta orduan geroztik aitak bronka bota berrean, pixka lagundu egin zian, o babesa eman zian, eta artituko muralista bat kurtsak emaren zituenak, eta hori egin genuen kurtsoa eta bakarrik bukatu genuen biok. Eta geroztik hasi ginen biok margotzen. Begira, beste komunikabide batzuetan duela pare bat urte esan zenuenez, ez zara grafitero bezala identifikatzen. Eta esaten zenunez, pintor edo muralista bezala definitzen zara, gaur egun ere horrela da? Bai, holatxe da. Arrazoiren badago atzean, edo? Bai, ni grafitera ez naiz, niretzako grafitiak, letrak, vandalismoa, eta pentsatzen dut, orain naizela muralismoa egiten, pentsatzen dela beste kontzeptu bat, eta hortan nago. Pintorea, muralista, margolaria. Bai, arte ederrak ikasten zaudela esan duzu, hau kontuan izanik, etorkizunean, muralgintza hau ofizio egiteko asmoa duzu, edo hobi bat bezala usteko asmoa daukazu? Ez, berez ofizio bezala dakat pentsatua. Etorkizuna ikusten diot muralismoari.
Eta bai egia da, nagola pixka bat experimentatzen, eta asko gustatzen zaite bai estudioko lana, estudio obra txikiak egitea. Baina hori basaiatuko naiz pixka bat bi gauzak egiten, ez? Muralismoakin jarraitu, baina bai pixka bat estudioko lana eta beste adar batzuk ikutzen, bai. Ez dituzula teak isten azkenean, ezta? Kontuan izanik, gaur egun nola egiten duzulan? Enkarguz edo... Bai, gehienetan enkarguz. Ere bai, zuten festivaletara eta hola, Baionaren muralaren kasuan bezala hori izan zen festival bat, eta festivaletan usten zaituzte askatasuna. Bai, margotzerakoan usten dute askatasuna, baina bai, gehienetan enkargu. Proiektu horrelakoan libre uzten badizute, askoz ere askatasun handiagoa izango duzu zure sormenerako, ezta? Bai, hori da, beti saiatzen gara defendatzen artistako pintoreak o eragileak eduki behar dula askatasun osoa. Azkenean, beti ikusten gara pixka limitatuak, beti jartzen digute edo trabak, edo gaiak, edo tal, eta azkenean ez du gustora margotzen. Artistari utzi behar zaio askatasuna. Askatasuna. Bira, eta azkenik galdera kurioso bat, nola irudikatzen dituzu irudiak lana egin aurretik? Hau da, lanean hasi aurretik, murala neurtu behar izaten duzu, nola egiten duzu? Bai, pixka bat prozesua da, azteko neurtzen dugu pareta, eta ondoren egiten dugu diseinu bat digitalean. Gehienetan enkarguak badira, egiten ditugu beti diseinuak digitalean, azkarragoa da, eta egiten dugu pixka kola eta dibujoa pixka bat nahastuz, egiten dugu diseinu bat, eta gero diseinutik pasatzen dugu ja paretera. Paretera pasatzeko badaude ezberdinak, eta aldezak ez egin bai kuadrikula, bai proiektatu, edo hain ematen dena dela superposizio batekin, doble exposizio batekin digitalki aldezak ez egin kuadrikula bezalako bat. Eta, gu beti saiatzen gara begi ziten, eta gero ziten dugu bozetua begi, dibujoa lantzeko, eta gero guaz izentzen. Lanketa handia dago orduan atzean. Gaurkoan, pixkat gehiago ikasi dugu muralgintzat, eskerrik asko Nestor Otaño gaur gurean elkartzeagatik, eta zorte hon muralen hautaketan. Eskerrik asko zuei. Amaierara iritsi horretik, ezin dugu aipatu gabe utzi, iritsi dela 2024ko txotx denboraldia. 31. edizioa izango da oraingoa. Heldu da sagardo berria dastatzeko eguna, eguerdian eman zaio hasiera 2024ko txotx denboraldiari. 31. edizioa da honakoa Euskal Sagarda jatorri deiturak eta sagardoaren lurraldeak antolatuta. Hoi bezala Eusko Jaurlaritzako eta Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariak, hedabide ezberdinetako kazetariak eta sustreko lina eta agin laburu pertsolariak elkartu dira bertan. Eta nola ez aurtengo gonbidatua, ETS Entol Sarmiento taldeko Inigo Etxezarreta abeslaria. Lehen da bizitxala partarien deiarekin batera sagardantza dantzatu dute Astigarragako Alorrena sagardotegian. Eta ondoren sagardogilek zein kultur taldetako ordezkariek Inigo Etxezarreta sokadantza parte hartzera gonbidatu dute sagardo berria dastatzeko. Gure sagardo berria! Bas dadila 2024ko sagardo denboraldia. Baina denok buruan izango duen galdera, nolakoa da aurtengo sagardoa? Oso ongi sartzen da, oso ongi sartzen da, benetan esate dizut, konturatu gabe jaia. 2023ko uztarekin 12 milioi litro inguru sagardo ekoiztu dira Euskal Herrian. Aurtengo sagarraren uzta handia izan da, eta horren bidez 4 milioi litro sagardo egin dituzte 50 sagardotegik. Sagardoak ateratzen ari dira, lehenago baino finxegoak eta suabegoak, baina oso afrutatuak eta gustora erateko mokoak, gustora gaude bintzat.
Denok dakigu Sagardo eta Txotx denboraldia berezia dela, esperientzia bat, garai honetan familiak eta kuadriak batu eta bizitza ospatzeko plan bikaina. Zuek ere joan nahi baduzu azkar ibili beharko zarete, datozen larun batetarako erreserba ugari egin baitituzte dagoeneko. Erreserben kontua eromima da. Guk abenduaren 15ean iriki gendun liburua, esaten bateako, eta jendea zegoen, goizean ze ordutan iriki gendun galdezka. Eta azte bukaera horretan bertan, iritzian, otsaila eta martxoko larun bat ila denak bete zian. Gozatu 2024ko Txotx denboraldia. Gure Sagardo berria. Azken albiste honekin, iritsi gara albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian. Kutxune taldearen zerote da bestiarekin utziko zaituztegu. Ongi izan eta bihar arte. Galdiaren lorratza zerote da, denbora metatutako arbasoen ondarea. Zuaren zugarrak